Lehenik eta behin ongi etorri, ni Garazi naiz, geuko langilea, eta ongi etorri azkenengo tailer ziklo honetara. Lehenik eta behin potea, pote bat, bi, nahi beste, eta formak ere nahi dituzunak nik. Hauetako bi dauzkat, etxean euskan bi. Gero gatza, klarionak, koloretako klarionak, eta papera. Papera da ez ikintzeko maila. Orduan, lehenik eta behin hasiko gara mailan jartzen papera. Eta gero jarriko dut egunkariaren gainean bat txikiagoa. Eta hemen utziko dugu gatza, jarriko dugu gatza. Gero errezagoa izango da. Orduan, koloreak nahi dituzuenak. Hemen adibide honetan daude hori, lila, berdea eta urdina, baina bueno, nahi dituzunak aldira erabili. Edo dauzkasuenak, vamos. Orduan, klarienak utziko ditugu albo batean, eta orain gatza. Orduan, hasiko gara botatzen gatza, hemen paperera. Nik joango naiz pizkanaka badazpa. Eta orain erreza da, nahi duzun kolore hartu, eta hasi bueltak ematen hartu duzu klarena, eta azten bueltak ematen gatzaren gainean. Orduan, hartuko mugikorra. Orduan azten egiten nola? Eta horrela, nahi beste, hasiko gara. Bale, orduan, ja, gatza txuri egon beharrean lila dagoenean, bota behar dugu potera. Papera jarri dut hau egiteko errezago. Eta horrela botatzu duzu hola, errez. Orain jarraituko dugu morearekin, lilarekin. Bale, orain berdina. Botako dugu potera. Bale, more gehiago nahi dut. Así que, gehiago botako dut, eta morearekin jarraituko dut. Nik uste dut honekin ja nahiko izango dela. Vale. Listo. Ja, morearekin... Ja, listo. Hartuko dut orain berdea. Bigarren kapa denez, joan behar gara poliki, nik behintzat ez dut nahi nahastea, koloreak nahastea, bai. Orduan, joan behar gara poliki.
listo. A ber, pizka mugituko dugu. Berde gehiago botako dut. Vale. Listo. Vale. Agian pizka gehiago botako dut horia. Vale, listo, lila. Ba, listo. Orain tapa jarri eta badaukagu gure potea. Ja, hau izango litzateke gure tailerraren emaitza. Bai, hau izan da guztia, eta espero duzuen gustuko izan da. Edukiko duzue bideoa gordeta, orduan hori. Eskerrik asko bai. Agur!